Adverbio funtzioa betetzen duten partizipioak lau dira. Bistan denez, forma hauek oinarrizko partizipioari atzizki batzuk erantziz eratzen dira. Bestalde, adverbioak izanik partizipio hauek aldagaitzak dira, ezin dira deklinatu, eta forma bera erabiltzen da, bai singularrean, bai pluralean. Xavier nekatuta dago. Xavier, Miren eta euren lagunak nekatuta daude. Partizipio honek ekintza burutuak adierazten ditu eta denborazko balioa izaten du maiz. Eskonduta zegoela jakin duenean, harrituta geratu da. Eskonduta eta harrituta beraz, partizipioak dira. Haupa, Susana, kaleko oinetakoak jantzita aldauzkazu? Ez, zertara dator galdera hori? Ahaztu galdera, zer egiten duzu hor sartuta? Aspertuta zaudela egingo nuke? Aspertuta dago bai, azterketan madarikatu honek erotu egingo nau. Nik badaukat, gorputzak ituak pizteko teknika bat. Jakina ialduzu. Jakina, nahiko ez dut pa. Nagoen bezala gonda, edoze gauz egiteko prest nago, Kristina. Bota. Entzun adi. Karmeleren fruta den da, irekita ikusi dut. Eta gure oskailua zuri-zuri dago. Erosketak egitea, lasaigarri paregabea da aspertuta dagoenarentzat. Aspertuta baino gehiago kezkatuta nago. Bi arrasterketa daukat. Kezkatuta horregatik? Ikasita daukazu baina gaia? Ikasita bai, baina zalantzaz beteta nago. Oi, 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 Susana, Susana. Hori etxek dira sintomak. Argi asko ikusten dut, Karmeleren gana joateak, on egingo dizula. Mesedez, Kris, oso nekatuta nago. Leher eginda nago, apurtuta, lehertuta, nahi gabetuta, akituta. Et, ez gero zama niri pasa. Hori da partizipio errenkadan eska. Ez zaipa hitz hori. Zer hitz, partizipio? Zer du ba partizipiok? Ez dakit zer duen, baina ni erotuta nauka. Partizipio gaiztoa. Zer egin diozu Susanari? Ta atzizkia erantziz eratutako partizipioei, ko atzizkia erantzten zaie izen lagun bihurtzeko. Horrela lortutako formak, izen lagunak izanik, izenarekin erabiltzen dira. Bakearen alde egindako lan guztia, alferrik galtzeko arriskua dago. Atzo erositako arraina jango dugu gaur. Fidatzeko moduko mutikoa da Iker. Emandako hitza ederto betetzen du. Eta izen lagunak bezala deklina daitezke. Orain arte bakiaren alde egindakoarekin ezin konformatuko gara. Atzo erositakoren erdia, usteldu egin zaigu. Mutil zintzoa da Iker, emandakoaz konformatzen da. Entzundako perpausak, ederki asko antzeman duzuenez, erlatibozko perpaus laburtuak dira. Bakearen alde egin duten lanarekin ezin konformatuko gara. Atzo erosi genuen arrainaren erdia, usteldu egin zaigu. Mutil zintzoa da Iker, eman diogun apurraz konformatzen da. Oinarrizko partizipioari partitiboaren atzizkia erantziz lortuko dugu rik bukaera duen partizipioa. Bokalez amaitutako aditzek rik atzizkia hartzen dute, eta kontsonantez amaitutakoek, ik.
Ekintza burutuak edo burutu gabeak adieraz ditzake, berezko esanaia burutua bada ere. Eskondurik zegoela jakinduenean, harriturik geratu da. Eskondurik eta harriturik beraz, partizipioak dira. Haupa, Susana, kalekoinetako jantzirik aldauzkazu? Ez, zertara dator galdera hori? Ahaztu galdera. Zer egiten duzu hor sarturik? Asperturik zaudela egingo nuke. Partitiboaren marka duten partizipioei, ko atzizkia erantziz, izen lagunak lortuko ditugu. Orain arte esandako guztia, egia da. Orain arte esaniko guztia, egia da. Gaur bildutako diruarekin, nahikoa daukagu. Gaur bilduriko diruarekin, nahikoa daukagu. Kroketa horiek nik egindakoak dira. Kroketa horiek nik eginikoak dira. Oinarrizko partizipioari instrumentala erantziz lortuko dugu orain ikusiko dugun partizipioa. Bokalez amaituriko aditzek zeta bakarrik hartzen dute. Kontsonantez amaiturikoek e eta zeta hartzen dituzte. Partizipio mota honek normalean modua edo bidea adierazten du. Irakurriz ikasi zuen dakin guztia. Ala jaina. Liburuak erabiliz ikasten dela dio. Nik nahiago entzunez ikastea. Erosoagoa da. Nik ere bai. Entzunez, ikusiz eta hitz eginez. Lagunei galdetuz. Onartu behar da alere irakurriz ere ikasten dela. Jakinen eska, hori ez dut nik ukatuko. Egunkariak irakurriz, liburuak irakurriz, aldizkariak irakurriz. Baina DVD-aren botoia sakatuz ere, asko ikasten da. Bai, horixe. Gainera, DVD-a ikusteaz eta entzuteaz batera, atxeen ardezakezu besaulkian eserita. Irakurriaz batera ordea, ezin egin dezakezu horrelakorik. Instrumentalaren mugatu singularrean deklinatutako partizipioari batera gehitzen zaio aldiberekotasuna adierazteko. Susana, Ingalaterrara joango da abuztuan ingelesa ikastera bi lagun handirekin. Beraz, ingelesa ikasten ari den aldi berean primeran pasako du. Abuztuan ingelesa ikasteaz batera primeran pasako dut. Kristinak Iker bizitatuko du eta aldi berean Zubizarretaren liburua eramango dio. Bihar Iker bisitatuaz batera, Zubizarretaren liburua eramango diot. Xabierrek, Kristinak eta Susanak idatzitakoak berrikusi ditu, eta aldi berean zuzendu egin ditu. Kristinaren eta Susanaren idatziak berrikusiaz batera, zuzendu egin ditut. Ataltxo honetan, oinarrizko partizipioari non kasua, inesiboa, erantziz, lortzen diren formak aztertuko ditugu. Bokalez amaituriko aditzek, an hartzen dute. Kontsonantez amaiturikoek, ean. Erabilera mugatua du oso forma horrek. Ibilian, ibilian, gailurreraino iritsi ginen. Jakinean zaude, ez etorri bihar ez jakinaren aginez. Gordean zegoen guztia atera zuten, etxean kas gora jarri arte. Batzuetan, ezin izan egiturarekin doazen menpeko aditzek ere hartzen dute. Koitxaua, puzlea amaitu ezinean dabil. Galtzerdia nola jantzi? Asmatu ezinean dabil gure txikia.
Opariak non eskutatu ezin jakinean, ibili naiz goiz osoan. Lantzen ari garen forma hau, aurrekoak ez bezala, izenaren gainean eratzen da, maiz. Zertan ari zara, Susana? Lanean ari naiz, biharko txostena bukatu nahian. Eta zu, zertan ari zara, Kristina? Joanen telefono zenbakia gogoratu ezinean, Nabil. Non da Markel txikia? Utziozu bakean, lotan da. Nora joan da, Xavier? Etxetik atera denean, igerian ikastera doala esan dit. Eta Koldo? Ikusi alduzu nonbait, Koldo. Ez, eta ez dakit zeren beldur den, baina iesian dabil egun osoan.